Lagunok, ikusentzuleok, ongi etorri Tasio Superen beste saio batera. Dark Souls 2 nola ez, hemen gea, 19. saioa, 40 ordu, Tasio itxura kaskarrakin, ustel xamar, eta aurreagoaz, aurrea. Brumako dorrean barrena. DLC ikaragarria, momentik ez gehan nagusi batea iritsi, baina aurkari normalak ikeragarrizko mailako dira hemen. Betxu, 25.000 harimakin. Zara guaz. Maiulara guaz, noski. Esan berrik ez dago. Igor pixkatigo behar deula. Ezkutu hobe bat erabiltzeko aukera izan dezagun etorkizunen. Eta sobratzean harimakin, armadura hobetzen jarraituko dugu. Titanita falta nabarmen xamarra izango dugu. Baina kaskoa ez da izatik beste material batekin hobetzea eta horrek ez du hainbesteko titanik eta beste mota bat behar du eta bauketu. Beraz, Igor pixkat 26 erabilina duen. Gusto nuken, 867. Gorka 1979 goierri. Kaixo, gaurkoan ere, Gabon dizula. Zemoz bizimoa, paizkide. Nimen nabil Dark Souls 2 saio berri bati ekiteko asmotan. Eta zemoz? Ze martxa, zemoz bertso txapelketaren AGA. Gusto agatu altzenean. Realenen garaipenakin eta saio ona haitu altzen nuen gorka. Gorka, gogoratzi zut abenduaren 28an ikaragarrizko kaukorikura okea izango dugula horretxoko gaztetxean, Beraz, zatoz kantatzea, abenduak 28, asteazkena, korezpano. Eta bagoaz. Sexy ilargi, Gabon. Gabon, gazte, ze martxa. Sufritzeko gogoz gaurkoan ere? Bai, ikaragarrizko gogoz. Gaur gaina beste sasoi batekin. Atzo bizkan nekautan egon. Baina Gabon zarkote, eskari asko. 28 asteazkena, hori da, gorka. 8 izango da koktel eta Kakaintzona irratiaren erakusketa. 9 afaria. Eta 10 kantaldia. Kantaldia, bakoitza bere liburuskakin, dano batea kantatzeko. Kaukorikuran repertorio bikainetik. Eta zatoz. Marrulo izango da. Afaria eta liburuska, zetanantzako liburuska katako ditu letrakin. Eta itzela izango da. Itzela! Bai, kaukurikura zaigea. Jargi. Kurikura okea. Eta beno, ea ba! Iritsuko zaizu informazioa, lasai telegrametik, eta bihar segura eskaingo du zabalpena. Kakaintzonako erakusketa, hori da. Zuk ondo ikusita dukuzu, baina. Ojo. Bueno, suena bien. Ezta. Beharra izangoa. Hemendik etorri inginean, hemen ez dago ezer interesgarririk usteko. Eta hemen asuntoa da, guain, ja mailaz maila. Etxe hau esploratzen hasi behar deula. Eta azpikalden, nik uste izangoa nagusia, bosa. Eta horrei aurre indurko jo. Momentuz gozen. Mailaz maila beruntz.
deun. Epa, noraino. Vale, hemen, egon ginen. Egon ginen da, ateak itxita dare, Ez ginen egon ez. Txastaketara. Txastaketa egon ginen edo ez. Ez da. Ostia, ara zer da horrazpi. Ez, utondo bat guztien ez. Bueno. Ikaragarria. Hau ikusen egat, nola jaistean. Erraldoi igo gailutu hau. Oso, Larun batean, urtero bezala Donesteben gabonetako mezua. Bikaina, gorka. Bikaina. Urteroko mezu gozagarria, goizeko 10:00. Eharra, gorka. Ez da guzti poz emateiten mezu hori gaitzek. Eta betiko etxe dotore horta jungo zea mezua grabatzea. Zuzea zu artista. Bueno, beste ikusten zentzulentzat, hilarra gita ez da gibestan horrei da. Gorka 1999ko hierrik, hau da, gorka Donestebek. Urtero egite gabonetako mezu bat, errege bat behietzan. Eta, bikain izatea. Eutxi, Tasio. Nutik zabalduko zu, gorka? YouTubeen izatea edo... YouTubeko zure kanalen, Eutxi. Ez. Telegrametik beraz. Ja, eman indit, kaka. Vale, putos. Urtxaukeu. Venga. Telegram, Twitter, Facebook eta Instagram. Ondo guztiak usko dugu gorka. Bajon dizula, beste urte betez. Vale. Epa, beste bat. Beste erraldoi bat. Sartu izan gaina kolpea. Kabelzotz. Bitan segidan harrapatu nau, eta blat. DLC gogorra benetan. Erraldoi gogorra, bai, gaina bi segidan. Batekin nahiko ez, da... Horren urten, jai dauket Donosti egunen. Hombre, behingoz Donosti eguna ditzaion bat. Nik Donosti eguna ditzaiot eta asarrak dut ezkit batez ere azpeitiarrak. Baina, hola da, ze kristo. Ona, nik esan izut janez batzen Donosti eguna noiz izatean. Urtarrilan da hori edo? Ben, Dios. Urtarrilako gehi.
Noa, Tasio, noa. Sartu dit barru beharra. Ufa. Venga, Tasio, juerga antigoko festetan. Enabil juerga zale, gorka. Egia esan duzut. Enabil bate juerga zale. Zartu inaiz, eta asko baina. Zitalko... Gabon deizula... Haizu, Zitalko aurreko streamenean esan zenean Blade Runner nire joku zarra ordenadoreen jokatzeko Scam VM edo programa erabiltzeko eta gaur instalatu dut ordenadoren eta baita jokoa martxan jarrire. Oso gusto, no? Eskarrik asko, Zitalko. Zu beti laguntzeko prest. Eta gero jokua, nire oroitzapenetik gaur egun danea asko aldatu ya gauzak, Baina alare joko behar dut, historia eskutzen zaian dola, baina, hostia, gaizki zartu da, Hostia, guazen! Tipo ona. Zitalko ezautzen den, tipo ona. Cabe Dios, Hasi nahi sufritzen gaur berriz. DLC hau me cago en Dios. Eskerrik asko, esate jo Zitalkok gorkai, baina no homo. Bueno, hori ikusteko dago. Ai. Hori ikusteko dago, gorkaken juntatzea limazea ikusin behar, Bueno, ni hemen sufritzen nahi naiz, Zitalko bere ustez heterosexuala da, baina gorkakin pixka gehiago da aldaturik. Zulzetan hiltzerakoan desgartzea eta puta midora hori etzai gustatzen. Desagertzea. Hiltzerakoan desagertzea. Ez dut ulertzen hori? Nola hiltzerakoan desagertzea? Cabe en Dios. Deskonzentra unaz, Pero are bauket. Txatakin aitzakitan? Bai, pixka bai. Utzi lurrean, hostia. Zer utzi lurrean? Baten bat hiltzen duzunean desagertzen da. Vale. Vale. Ja, ez da Souls guztitan gertatzen. Baten batzutan hor gehiatzea, bueltaka. Bloodborne igual. Bloodborne eta Sekiro, karo, horiek ez da Souls generoko, baina. Eta Elden Ringen baita desagertu itea. Epikotasunak entzen dio, egia da. Hobea da, horkarik lurren hilda gehatzea. Bueno, a ver, baingon, Noen dipuzka dite da. Eta zio. Hostia. Joder, sartu iba golpe oire. Me cabe en Dios. Eta golput zatiak ez muztea. Joder. Noaino etorri zait erraldo izoro hau. Ostia, igual komeni zait horre erakartzea leherketakin da... Bea kaltetzeko. Hasi da sufrikarioa. Ze gore Zitalko. Ze odolzalea tipoa. Niz dakitu mona izan, baina zu monotarea totala.
Ze, ezin dutela jokau eta bitarten, zea, gauza bat batera. Ezin dutela jokau eta bitarten itzein lehidu eta... Bai, eta gutxigo irakurri horko nuke, Oio, kontzentratu horko nuke. Eta gutu honekin. Jode, zu hostia horrekin. Ah! Aldarra gatzea ba, beste etorri dela. Bai, hoxe! Hoxe behar gendun. Torri. Ah, eman bat! Vale, venga, bat. Hostia. Koldarrarena. Hostia. Me caben, Dios. Buah. Zubakin akatu nagonia. Eske horra, nahiz ondo bilia. Azen olako zartakoak jaun Andreok. Bai, eske nahiz, horri nintzen kroketa egiten. Eta ez zaizkit ondo batea bi kroketa, la hostia. Megaben dio gaitzoko txupitoa. Hola nabil, Gaben dioska €1. Xeda jokunen. Xarma eta... Zugarria. Nik ez dakit nola librau nahi zen konfiortaz. Zina iztruko hartzen pixkat, matonez. Venga! Guazen ba, bigarren amila. Alare lekuntan ez da, ezer, Tipo loko bakarrik. Bigarrena lehenengoa bezalakoa, zatik ustean zaiten beste bigarrena. Nekauta iristen nahi zuze. Nondik sartu da hori? Hostia. Joder. Venga, eta zio, non du pixkat.
Irugarrena azaldua. Nundik irugarrena? Neikoa deu. Hostia. Hostia. Igual infinitok dira, oze? Objetu hartuta alde, imerko eta azkenan? Barreal garak zitalkoren eskutik. Eta tasio sufritzen. Atzorola bilen nintzen, Leku galen behin da harriz, behin. Hostia, eta bain harimak guti. Eta hiru monstroak esnatzeko. Hirurak. Andreok. Basta gontatzik. Ea bintzat leherketa batzuk itiztuen beste arteburu hauek. Ea pixkat erretzeian hor. Torri. Bitu, bat erretzen nahi da. Ze ondo, hau zen trukoa hona erakartzea. Bale, bat hil zaigu. Erreta. Vale, truko aukela. Torri. Ondo. Torri hona. Vengo xoteala. Dios. Torri. Erre pixkator. Oso. Hostia. Torri. Menarkiotea. Torri. A ver. Vale. Se mandó. Losa de titanita, ondo. Rojo te vayas. Venga. Aupa. Eta tonto, 20.000 harima. Leister mailatxo bat gora iteko mo. Lleva de la torre. Vale, ondo. Brumako dorrea. Sekreturik gabeko lekoa bihurtuko guretzat hemendik aurrea. Giltza gukeu, ate guzti horiek irekitzeko. Ate asko zeren itxita. Eta venga, Satisfakzio ikaragarria. Zudikoren bihotzean. Azkenen hau bost txiki bat bezala zen. Eta uste tariman bat jasoetela. Gran alma de soldado anónimo. Ez da makala izango baina. 1000. Jo, ez daukeu, ez dugu maten. Ez dugu maten. Bai, 25.000 berriteu. Bueno.
Ba, hemengoak eginda. Era, jarraitzeko moduan gara ikusentzuleok. Berago juteik izango alda, bai. Vale, bekoa geroko utzekoet. Hemen gorako bidek hartuko ditut eta noski, ba... hemen, ate hoia irikitzea. Horrek leike, dagoeneko. Ostra, zeak, muro ilusoriok, norbaitengo balitz. Zango liguken nun behitu. Nea, igogailuak ina etorri zeiken, ego? Ez, akaso ez, Gerbak ermuskolar, bale. Behian bi gune daude, bat izkina hontan da beste erdin. Bazen ikustea, pizka. Horrenako izaizu, eta horrenako iko partekin nahi ditut, baina... Kuriosia atzealdea, zer du. Vale, momentuz gora guaz. Pasada bada. Brumako dorrea, Momentuz gora guaz, utunutik bizka gertuko ibiliko gea, badaude nahiko ate irikitzeko. Ze beran nik uste bosak horrengo jala zai. Beraz, ba, bueno, hain goian ibiliko gea. Aldeunen nivela egoko deu. Ba, beti ezala, pazientzikin, espazio dena ondo ikusiz. Hau da nere, jokatzeko era gustokoa. Ea, atea botan zer da. Ea ba. Aurkariko gorro bat, baino gehiago. Maldizinu emate duen flipago batzuk. Jode. Etzen asko falta niak atzeko. Urbita botako jat. Joder, nere buri gota jat eta ja. Benenatzen etzearin maldizinua. Jode. Beti badu zeuzu ilargi. Benenamientua, maldizinua. Zat. Ze pasatzen maldiziokin? Usteltzen juten aizela, holako zuzen. Jo, maldizioen kontrako ze hartu urkot. Eraztu, no? Antigua gema de vida radiante. ¿Gehiago? Ja, gehiago... Nola, usteldeko noizu gehiago. Eraztu una maldizioen kontrakoa jarriko dugu. Ban euken, no? Uste baietz. Posible alda ustel xiego izatea. Beti da posible pixka gehiago usteltzea.
Eskuritzeten, bai, hau da. Anillo en mordisco maldito. Eta 8 beldur garrik, Eta hain mantxogo hain naiz maldizioa jasotzen. Lehen baino. Baina alare, hain naiz, Hemen ze? Gure ilusioren bat iradokitzen duen lekua hau. Baina ez dago zer. Aldizinoz betetako zuloa, baizik. Epa, badatozela. Torri. Banan, mesedez. Banan edukazio pixkatekin, Hola ez, Plan hortan ez. Zergatik ez lagunak izan. Zalduntxo. Ni ere zu bezalako zaldun gazte bat naiz. Que se busca la puta vida. Mundu ilun ontan. Hostia, bestea gaina potolotakoa. Terra. Baina listo. Esto sigue gabe naiz. Tonto. Ole, titanita sorta bikaina. Zekusi da hau. Epa, beste bat. Duran gehatu da tonto nahiten, hildako nahiten. Ai, urduritasuna. Oraino. Tarri. Está ahí, bai edo ez. Berpiztean oitakoa. Karo, bat da. Lehenko berdina, berpiztu indala. Ostia, latosoa, berrize. Ozen korrika, ia menu zer dago. Este zua botatzen un tipo eskasontaz aparte. Bizte zaigun atea. Eta hauze, monstru hauze. Hilileik edo ez. Hona izan da, atea izten teknika, Alma de Nadalia, novia de Ceniza. Vale. Akatu vale, igual 3 fase guko ditu olakon bat.
Atea zarratu. Zeatik. Iesteko esan izan nun edo bain edukazioz. Ja bukatu dugu hemen, daia itxi. Edukazio kontua zen. Eta bueno, argitu da lekua. Beste azti nazkarriak akau ditutenen ja lekua argitu inda. Iluntasuna bukatu da, etxe honetan. Ba... edukazioz beti. Ba, hemen inberako inda dago, harritautan hau ez da mure ilusorioek eta... Ah, hau ez talde du. Ez alde ireki lehen. Zer, nulo bile ez da irekitzea aztu intzait. Serpiente de fuego, zer da hori? Zer da hori? Zer da serpiente de fuego? Suzko sugia. Hortan jo iristen naiz, baina... Ze... objetu mota da? Magia atako zuzu igual. Bai. Piromantziko histori bada. Ez zai gustatzen. Ez zai gustatzen piromantzia. Gauzak erreiteia... Eta, hau! Uste nun irekin gozala! Hau bukatu dugu, men? Hau xezan. Txon. Ah, klaro! Guk ezautzen serpiente bakarra kodiziosa gehi bat da. Klaro, bi maila zauden, da hortaz naiz kontura basieran. Ergela non zela unok. Vale, orduan, bueno, ya está, ez? Bai, ez. Bai, ya dana esploratu dugu. Eta bale, bagoaz ba aurrea. Sotondon atxeden alditxo bat hartzeko. Ostia, 24.000 harimakin gabiltz. Bitu. Ba gutxi faltatzezkit. Ez dauket harima ekstran bat hor non bait. Ez dauket. Beste gultaskata eman berko du. Zenbat egin igotzezu? 25.000 egin. Ilargi. 24.000 982 Gorra dago asuntoa, ja. Broma gutxi. Bueno, eskutua, a ber. Ez dut probablean, eskutua aldatzekin. Zondi falta zaite, eskutua ondiak erabiltzeko. Jo, ba, bigorri gotzen segurko dugu, baina ja nazkatzen nahi nez, bigorri gota jo, Baina eskutua motz gehatze zait egoera batzutan, hori ere hola. Bale, horre naiz. Venga, guazen beste ate baten bila. Ate gehi utzi genitun bideen, ez? Irikitze etzianak. Baina atzea bueltatu berko nuke ate bila. Baina naiz guatzen nun... Naiz guatzen zertako... Bigorren asuntua, gutxi gotzeu. Pixua behar den guztiako. Mendik akaso aten batzeon? Norbait falta. Norbait falta gure bizitzan. Ez dakit hemen aten bat utzi genuen. Giltza behartzuna... Ez dakit. Etorren ez bani honeaino... Anetze honateik... Zela guatuko nintzen. Zitalko barrez, barreal garaz... Eta... Atzea bultatzea izangoa kontua, Ze atzeago bai, bazerela atek, bai. Seguru baina, Baina,
Halako harima sortakin ibiltzea por la vida. Eo zeinek harima lapurtuko digularik. Seitun gea, hauek 200 piko emategue. Buah, beste batekin jain dauket. Torri! Xamorros! Nio, harrapatu nulako, baina ez. Eta guain, hiltzeko arriskua berriz ere. Torri, xamorrotxo! Vale, 25.000 gea guazen bigorri gotzea. A ber, pixkatzea emateik bigorri gotzen jarrutek denba guztien. Baina bakit momentun baten ezkutu ondigo bat erabiltzea, ja oantxe oso erabilgarria litzake. Eta hemendik aurrera gehiago beharkoa. Ze ikustet ezkutua motz gehatzeala, erraldo joiekin naula, ja pixka kentzeie, edo estabilidadea galtzet, ezkutu hobego bat behar dugu, hori antzematea. Orduan bakit hori egotzea gero oso erabilgarri izango da kontraten. Aguanten milimetro laurden bat egotzea baino gehiago, zalantzari gabe. Baina hortaz kontuatzeko edo oso bizkorra zea edo souls asko joko gaura dago. Eta nerea bigarren kasua da. Eske baina arte aguantiak initxututa bigorra abandonatu bizo. Bai. Halako ergela izan naiz. Norbaitik kaso ikin gabe, horazio mutua ikaso ikin gabe. Hola bizi naiz, baina gazte batek akatsak behar ditu ikasteko. Hola, bizitza, ostra, igual beste zutondo ahon behar nun. Bai, hoxengot, beste zutondo noa. Zean, aten bat edo beste, bazan. Bazan, giltzakin iriki beharrekoa. Bazen erdiko zutondoa. Bueno, eta lehenengotik zertzen joan naiz batzen da, hemen dan esploratu berra do. Gazte batek bai, bino Tasio gamer zaharrak. Zahar eta zuhurrak. Tasiok bai. Tasiok asko ditut tontona. Ara hemen, atea. Ezin dela ireki aldeuntatik. Eta ze aldetatik ireki lehike ba. Gaben zotz. Jo, hemen zonalde bat, kriston speedrun hain da pasau non. Eta seguru utzi nula zehoze esploratzeke. Seguro no, baina. Lo loko jo nintzen. Hemen ate bat. Hemen. Haure ez. Osti. Etxatzen un giltzak indan nahi nula eta ez. Ja arrotu gina izatea iristeakon da etzan. Hau bai ez? Baina hau hoia irekin. Hemen tontolapiko sorta jarra dago. Bai, hemen nintzen. Joder, ze, pero este parte horiek ze. Igual, igogailuare martxan jarri dugunetik. Claro, hau igogailu martxan jarri dugu eta honek. Epa, hostia, gero inoiz. Epa, hor. Zer da? Hemen egon geha, ez? Bai, hemen geha. Ojo, mendi noagaz. Vale, hemen zunalde berrik, Bai. Beitu.
Ireki deu, bate hau. Honea etorri nintzen aurreko honeta ezin izan ireki. Ondo, Tasio. Alde gura esploratu genuen. Baina guain zonalde berri bateagoaz. Bale. Hemen izango ditu objeto. Hola, por los espíritus oscuros merodeadores. Bat baino gehiago dia gaina. Kuadrilan datoz. Ez dio batek endu. Atake espeziala inda. Eta laguna hauzke. Etorri ingoia Laister. Ufa. Hosti. Beharra. Hola. Bueno. Betiko gauzatxo egitako bada. Cuña de fundición, behartzan honentzat. Blat. Diblit. Alma de Nadalia, novia de ceniza, beste bat. Ostia, danak lortu ezkero zehose izango ba, Eta baina arte ez ditut danak bat ematutzi nuen biden. Ez neukelako kuñaik. Ja. Ostia, zenbat. Zenbat zeate. Bueno. Lotxagabeki. Datoz kuadrilan, lotxagabeki. Astensorekin inberko duz izan. Honeazte atrebitzen. Motean ere zain. Bai, nada. Oizek ikildu india, o? Oh! Eta kikilduen zure teknika erabili zarkoakin, bai. Honen hangondik ikasi gu teknika. Torria Ignacio. Oldarrak. Eta buruak. Dios, kontrolpen neuken ba, Baina, despistatzea momentu bat eta despistatu ez da hitza. Atazka hori izkina baten. Dios. Ignacio hirugarrena. Baina hor nondik zan. Bai, ataskea izan da. Baina hor nondik zan. Atzea, aurrea, ez dakit. Zonalde ontare iritsi gabe, nago. Karo, ate hortatik data. Talde hortatik ez da iristen. Argoiko hortatik, Dena den, hildakok oinezti agertuko, ez? Ezke ba.
Uixe, baiatz, danak azalduko ja berriz. Ez dakit, inbasio moko horiek izan da ez dakit, baina... Nire esperantzaik ez dauket. Ez azaltzen. Zen aurreko egun azkenekoz pasatzen duzun aldean bestaldia. Zen aurreko egunen azkenekoz pasatzen duzun aldean bestaldia. Bai, hori alda. Ah, egia da. Da. Ba, bai, arrazoizu. Baina nik konturo gabe, neon. Hori zala. Beste zutondo batetik juten nahi nezta. Horrekin nahaztu nahiz. Baina bai, arrazoizu. Hau alda. Ez, hau ez da. Hau lehenko gunekoa. A ber, Tasio. Venga, Ez, bestaldea, ez? Bai, hau da. Arrazoi zenun, zergi. Ni aldez nahaztu nahiz. Hor irekizu batia. Invadido por los espíritus oscuros. Zesan net? Espíritus. Invadido por los espíritus. Kelio, chica. Oidek. A ver, etortze egun. Artaburua. Espíritus. Ah, ba, lehenengoa ez. Lehenengo... Zudun monstru hori kendueten ez. Beste bakarrik izango ja. Edo? Ba, mendatoz gure koldartxo gustokoenak. Bale, gozo. Koldarraren teknika. Honekin alperik aizate teknika horre irabilita. Zenbat zeate, por cierto. Biokare gehatzea. Morid, espíritus, morid! Vale. Oso noblea izan da jokua, eta lehenak hau ditutenak ez dira berriz azaldu. Azkenengo bik bakarrik egodia. Horrela bai, Miyazaki. Horrela bai, mutiko. Bueno. Horizagit estatua badan, edo orkari oso gogor bat. Eta atzen zutondo bat iritu zait ikustea. Zetalko parrez. Espíritus. Hau zer da? Estatua bat edo hiltzaile ikaragarria. Zezen galanta. Ze, kiston sexena? Nik zutondo joa, Venga zutondo. Hola. Lástima, no ha pasado nada. Hostia, ojo, Kriston katana. Eta kriston xexena. Eta hau martxan jartzeko zehoze beharkoa. Objetun bat, edo... Zezen mekaniko martxan jartzeko objetun bat beharkoa. Eta hori, nik ez daukeu. Nik uste dolako zuze dala. Hori izate honen, lastima, no ha pasado nada. Normalen izate objetu bat falta deula. Ni hemen. Ea zuloik topatzeten. Izan muro ilusorio batzuk. Mulo ilulosio batzuk daudela. Baina hemen ez da. Ostia, eta hemen zutondo bat ze? Noa juteko? Ino, arez, momentuz? Momentuz ino ez goaz hemendik. Martxan jartze ezpadeu lokito hori.
besteik ez da. Itxura duzut ondo dela pieza duzunean etortzeko. Bai, hori da. Baina, non lortzen duen pieza hori, ostia. Tonto, DLC hau... Kasi beste jokua da, Eta... hanetzan ateik, ez. Eta hor ze... Hor bestalde hortan zer dago? Epa... Hemen zer dago? Ostia, horrendu nahu ni? Ez nahi hemen. Ez. Ba. Kontuz, Tasio, kontuz. Egun etortzen da eroitzean. Sendatu inda. Ez da posible. Hau sendatzen nahi da denba guztien, Doliorra hau denba guztien sendatzen nahi da, Mekaben, dio. Ze pasatzea hor? Ze dauke? Dauke... monje hoitakon bat, apaizen bat atzetik, sendatu iteuna. Eta ez dit bate garaz egiten horrek. Argi eta hori esan gizot. Besteren bat egongo da sendatzen, bai, hori da zitzalko. Ez dit bate garaz egiten horrek. Eta gaina beste zutonda batean ze mendik urrutego dago. El trono de fundición. Vestíbulo. Planta superior, vestíbulo. Beataz paso inberdezu bai, eta sendatzen duna hil. Aten baten atzen egongoa. Sendatzaile, sendagile dolior hori. Ea ba. Petrikil ba. Hori da, petrikil ba. Gaurkitzen petrikil ba. Ez dakit zer pixutan zan. Etzan hemen. Azpiko ondala usteet. Gaizki idatzi dut atztxitxekin, bine bai, petrikilua, bai, petrilikua idatzi duzu. Nik, karo, ez dut antzeman gaizki idatzitaz. Ze pixutan zan?
Etzan hemen, etzan hemen. Horrengo izan behar du. Epa! Tonto, gofre bat eskurritu et hemen. Espontón de peregrino. Peregrinoan espontón, ja. Ez... Konzentrazioanekin. Eskurritu. Argunda! Gurago, berago, nun. Hemen. Bator. Hostiako bat emangoit. Hola, eroi berretela. Ba, lehenengo atea ez da. Danak probatu berko ja. Bigarren arez. Erakar dezagun, saiaturritzeko. Hirugarrena, bai, hau da. Ah! Petrikilua! Baina hor zeiteken petrikilui gabe. Ja, kontuz, lekoa behar deu. Ba, katuko gaitu. Oain ze, petrikilui gabe, Listo? Joder. Ez da sendatzen baino hosti galatak ematen jarraitzeu. Bai, ala jarraitzeu. Baina nik frasko galantak eaten jarraitzet. Baina hori... Ez... Ja ez dago ezer, eta bitxiko dugu. Earra! Espada ancha geizazpi. Objeto fortificado. Fragmento de titanita. Ekaitza! Kaixo, ekaitza, ongi etorri. Zemuz, gazte. Rumako dorrean gabiltz ekaitza DLC ikaragarri baten. Hau patxo, mendik DLC ikaragarri baten. Momentu honen iritsizea. Mendik de Tranquis. Ni ez nabil de Tranquis. Ni sufritzen hasi naiz. Donostian ekaitza, bizkaitarra, Donostiara. Urbildurik. DLC hau ikaragarria da ekaitza, ikaragarria. Kontorrea. Portatila eraman duzu? Hemen saio kooperatibo ikaragarri bat sortatu lehik, Losa de titanita, trozo de titanita. Vale, eta hemen izango dugu altxorra hundia. Anillo bideak egiru! Zidalko, bai... Zidalko, parre, baina nik ez galdera zeatik zan. Hotxe dut,
baten kooperatibo jokatzea proposoko zuzula. Pentsatu ez galdera zala, baina ez dakit. Bueno, venga, haure pasa deu. Hore segi berra dago. Ja, kontua ez dakitela noa jo nuen. Plana etzen portatila erabiltzea egunero, baina gero enaiz etxetik pasatuko bueltan eta behar izango dut. Ja. Honea sartu nahi dut banik. Mega klasiko. Kanzotze. Horrea juni eta ez dakit nola jutean horrea. Horbiltzen nahi da. Personaje bat, zuakin. Baina nik ez dut batea aldeuntatik irekin bat honez. Eta gara nola iritsiko naiz, ez dakit. Kutsa gainetik salto. Ke ba, hemen saltoko zen dirien. Ez dakit ze kutsaetan aizean, ez dakit ze kutsaetek aizean. Ez dut uste saltoa denik. Aldeuntatik ez dut pasa, kontua da, nik iristean honea. Eta ez dut ezer ikusten. Anate bat... handik da. Beste leku datik sartuko zara, seguraski, bai, betu dio, Eta hori... berez... behar luke? Ui, orientazio galduet, baina era bat, orienta gaitezen, Tasio, orienta gaitezen. Da, hemen da. Beraz, hori alde hortatik da, alde hortatik. Ah! Bale, alde hortatik da. Esan genezake, frentetik dala ez, bai. Frentetik da. Bale, orduan hemen eskubitatik da. Baina hemen eskubitagoaz. Eta ze. Eskubitagoaz eta ze. Ez dago ezer. Hor dago, ate bat. Agian itxita dago. Ze ate? Ze ate bat ekaitzea? Baina ber. Ze ate esaten un ekaitzak, Hau esate zen un, bai, hau itxita dago. Bai, noski. Ate hori itxita dago, bai. Kontua da... Bai, hori. Bai, berandugo iritzizea, lehen aitu naiz behitzen da. Kontua da... hemen eskubik alden behar lukela. Eta horrea... Bastante biztantzeon, baina ez kontura guain arte. Ole! Ona! Tremendo, DLC hau ikera garezkoa. A ver, tipo ze. Flipota dago, Zast! Tita, indau, tita! Karo, objektu hori hartzeko... Grazien izan ereriotzaren ergelak, ezta. Objektu hori hor... A ber, nola hartzaetan objektu hori?
Piromantzia olako historien bat beharko nukea kaso. Baina, salbin onda, ez baukedia, baina ez dakit. Ez dut, ezautzen zuen movida hori ez dut kontrolatzen, orduan, ez dakit. Baina oso harro nago, topatu etelako ate hori. Oso, Hortxe zeo, baina nik enun ikusi hori arte. Eta asko uste zait. Leku honek dauken lurralde antolaketa. Bestean ondo. Gare gilda. Buelta emateu! Zen momentutan emateu buelta? Hostia, ardilda nola, sentatu du. Jota emateu buelta. Ai! Gema zezu bat zan, zan emesteak hori. Zan hola jartzeko ere, kontua. Baina zuzpatarekin. Eta guen bai, ezagun atetxo hau. Hola pasata, teok. Lasoi asko. Eta hemendik nora goaz lagunak. Epa, harri itxugarria. Anillo de Simplón. Neraztuna. Mi anillo. Anillo de Simplón. Vuelve invisible al portador al rodar. Hau kristona! Flipante, ez nekin existitzen zanik hau. Ez alde ikaragarria. Mi tesoro. Ez alde ikaragarria. Oin, konprobatuko du. Hau pasatzeko. Hostia. Ikuste zina bai, baina... Erretze ez dana ez, Ikusi behar kulpek jasotzeian edo ez. Invisible, berdin, invencible. Desberdin. Bueno, desberdin. Harridura ikurra eta berdin, desberdin da. Beraz. Egia esan, ez duen izta egin noajo. Berdin, desberdin. Eta haze aparizio digun norbaitek. Eso norbait, zemuz. Depende zein programazio lekuaian. Norbait, brumako dorrean gabiltz, gozatzen eta sufritzen. Ikeragarria da, baina gorra. Eta guantxe bertan ezakit noa... Esango nuke goikaldea utzietela esploratu gabe. Hasierako partea. Etorre ginaneko hasierako partea. Eta horra kaso baten bat, norbait eguneratu inberdet nola guazen, zuretzat. Martxan jarri ditu ze guztik. Bueno, ez dakitzuk ezautzezun leku hau. Ezautzezu ez, bai, esan zen egon aurrekon. Martxan jarri dugu astensore guztik. Eta ja giltza lortu dugu baita. Orduan ja, atek irekitzeia. Alatxo, Gabon. Gabon, zitalko... Batxatzen duaz bazela, hori esan dezuneako.
zital, norbait ikaso iten nahi zinean, zitalko. Venga, zitalko gaur, Bermeoko nezka batekin egon gara. Leki gotez eta horrela. Bako aditzu, guapo gero beltzak. Igogailu guztik, eta igogailu guztik martxan jarriteu. Gehi, baitu uneaino, klaro, uneaino. Igogailu guztik martxaz jartzeaz gain, giltzare lortu dugu, eta orduan, ja, ate guztik irikitzen dugu geha, eta ondo mobiltzen dugu. Eta bain, helburua auketua dana ondo esploratzekoa. Hostia, hor goiko... Ojo, Ojo horrekin... Horren naizeon. Salto imarretorrea. Zati honi buruz niri ez baldetu. Salto imarretorrea. Hostia, tontoa naiz. Honea hortik iristea. Horrea kanpotik iristea. Telakon, ba ez. Vale, beste eskuilera badao, erresteko. Azonalde ja pasau kendunea, baina susmoke denula behar bezala esploratu. Epa, ojo. Ojo, behitu hortikan noa igutzean honea. Hor baien naizela egon. Bueno, hemen zonalde berri daude goikalde honetan, Kontuz lagunok, kontuz. Suposatzen egon da gaudela, enaiz gogoratzen, beldurrak jota pasau nintzen nonbait, bai. Ba, hor igogailu batetik, hostia, hemen, peña asko dago. Hau danak horrika pasau nun, koldar batek dixo. Eske oso zaila. Hola, venga. Kontuz, tasio. Pixkat espabilatu naiz. Mendik pasau nintzen lehenengo alditik honea, Hau dana, beldurtuta korreka pasau. Ba, horretik edo eskoratu eman dio, eharra. Epa. Tomaten leike, bai. Bai, eski hau danak horreka pasau nun beldurraren beldurrez, eta norzatxo dutzita uzketan. Vale. Eta alde hartan ze? Hostia, hortik junitzan. Bazpiko bidea beiratu gabe dago. Jode, bazpiko bideotik ojo. Horma hori harakatu duzu, horma susmagarria. Ate bat dago, tasio. Ate hortatik junitzan, txoinoen, ze horma susmagarri? Justo B tipoen kontra egin duzuen lekuan. Ze? Nola kontura uzeate? Hola! Ikusiko zu. Hau usate zenuen, ezta?
Nola jakin dezu hilo? Nabarmena zan, batzutan antzen manitea, batzutan itxura batik antzen matea, baina jo, argi ikusten zen, eske, nik behiratu ez dutin, egia esaten egazue. Trukoa da, tipoen kontra ez egiten etzarela despistatzen. Honek mimiko itxura dauke. Mimiko gutxi, Vasija del alma, biderbi. Hori begia. Gelau pixkat Legend of Zelda izan da. Hemen doble mauler. Hemen doble guardado. Guardado... Hacemos... Antigua gema de vida radiante. Hierba de la marchita. Eta hemen ze, beste muro bat. Hey, hey! Double mauler! Hacemos gabiltza espaldiko. Zain hau, zure YouTubeko kanalean ia bideo gehiago azaltzeian, egoeran eguneraketa, zure osasuna eta zure pixukidetzako historik, ikaragarri guztu zen bideoa, arrautz ustelana, ikaragarri, ikaragarri, Da bideoitako bat, nik bitza desaten nola, honek nola tenezazke 2 milioi guztaldi. A ver... Bene honitzen... Hendik oso honitzen, noski. Nik uste hortik horreia... Nik esploratu hola. Kriston parra gotan ditun de M. De G. De G. A ver, DLC hau benetan komendatzi zuet. Todo guapo dago, hemen. Hauek. Gaur tipo batek txartel bat eman dit balde ojosak sendatzen zituela esaten. Premia izango zenun doble. Ez hori norbaitek esan du. Orain librego nago, baina agian beste kurtso baterako deituko didate urtarrilean. Doble maulerrek, emadatzu mesedez norbait. Txartel hori. Behar deo. Maldizioen kontrakoa, nik behar dut hemen. Nik eraztun baduket hemen, baina... Bueno, hau ze, txoko hau zertako zen hemen. Ze justifikazio duke txoko honek, ez bat zeunez, kofre... Beste zer, bi tipejo eta listo? Muro ilusiorik ez? Nik erantzunek ezin dizut eman niren madarikazioen gatik. Erantzunik... nik erantzunik irakurrietela uste telenen. Hostia, a ver, A ver, asuntoa nola dan hemen. Eraztunik ere ez. Asuntoa nola dan hemen bitu. Hortik igotzean, ascensore hori, hor zehoze dago. Edo hortik igotzean ara. Hor zehoze dago. Eraztuna zen esan nahi nuena. Oh my god. Era nahaztu nahiz, reset mesedez.
Zeizate liatzen horta txaten. Erantzuna edo eraztuna? Txalaparta, hotxak, rumako torrean. Hostia, hor goikoa behiratu aldo. Maldeo josa, kentzearekin nahikoa agia esan. Hemen bide bat dago. Esploratu gabea. Mekaben zotz. Eta... Hostia, eta harimako ez talden utzitut. Bueno, zaren besteako. Anillo de destreza. Vinga. De simplón. De simplón de... Aumenta la destreza. Jode, ondo. Baina ez dut behar, baina ondo. Dena den oitu naiz jada. Maldeo josakin bizitzea. Doble malvar. Hacemos dejo a Bixukidetza. Mauler. Ni izane doble Mauler. Identifikau sentitu nintzen ez moztu gara utuztila batik, baina Bixukidetzan jende pila batekin bizi izan naiz. Eta, guzti guztean. Bixukide historik beti dira proiektak. Eta interesgarrik, eta orduan guzti guztean. Zupedizea. Kontakizuna. De hecho, ondo gozan irratsaio bat itea Bixukidetzai buruz. Nik dela pare bat urte dukin gogoa iteko irratsaio bat zera 30ko krisiai buruz. Baina ja pasatzen nahi zait, orduan ja behan duela. Eta bueno, Bixukidetzai buruz, interesante zen. Atzo Bixukide bat ziplo mozkorra lurrean ni bertso filmea ikusi bitartean. Sukaldean K.O. Hostia, benetan? Latza, beriz. Bota zait erosketa. Serio, beste Bixukideak aurkitu zuen eta bisatu zidan. Alkoholismo maila da hori. Orekari buruzko bertsoa bota behartzen nion berak mantendu zezan. Hori, justo bertso hori haitu non. Enitun bertso asko haitu. Tarteka haitu nintzen konektatzen, nola? Baina... Orekan haitu. Vale, tipo eskorrau katza lortu dugu, guztia. Harin makor nuzken, da... Euskarak ez nekin, bizela norbeso barriko nintzen. Bai... Ibilargeik, bai... Jaime Menor Oreka. Boa doble Mauler. Boa doble Mauler. Forman zaude, Jaime Menor Oreka. Zugarria da, Zugarria. Ene bada. Bai, hostia. Nemo lehorrekin diguna... Latza. Ilargek ez du harrapau. Jaime, Jaime Mayor Oreja, bezala. Jaime Menor Oreka. Latza. Oso latza da, nemo lehorrekin duna. Horrek eskaini duen artelana. Ez da makala. Bale, behan du harrapatu. Behan du baina ondo.
uste zuen bezala pixkat tonto nahi nahi naiz. Jo, topatu nahi dut. Frantsesa, ilargi. Jam, tu am. Ez dakitola pronuntzatzen. Ezkerretik salto gehiago ikusten dira, ezta? Hortik? Ojo. Ojo. Ah. Ojo. Ojo. Ah, hil behar dut. Ah. Baina horre... Ah, gaina entzan hola... Hain... Horre ondan egon. Hori... Bai, ondan egon leku bat iritsi naiz. Baina erdian beste bat zegoen, no jodas. Beste bat zegoen erdin, Ez dut ikusi. Guazen berriz horrea, lasai. Zeitu, mungo horrea. Oreka, tazio zudupe, oreka... Oreka... Vale, venga. Hostia. Joder, no nabil. Arimen bila joango zara, etzara nigatik joango, que te conozco. No jokuntza. Bueno, noski, Arimen bila beti. Lehenengo goza. Jazo batik bada. ¡Ah! ¡Ah! ¡Dios! Liadón. Arima galduta lagunok. Azkar egin nahi izan duzu. Bai, presak abiltzatik indatoriak eda. Nola ezautzen azuen. Eta liado. Arima sorte harra. Jolotik bera. Hola nabil. Eguna jonde eguna etorri. Beraz. Nora goaz. Ekaitzak esan duen lekura goaz. Baina ez dakit bideik aproposen hartuetan horre egotzeko. Ustet ez ez. Ustet hobea dala. Tarten beste pixu bat zeon beraz. Oso interesgarria. Ostia, ez da erreza brumako dorre hau osoki esploratzea, ez? Guzteta iristeko galtzak bete lan. Hemen zertzeon... Hendik ez. Hortik ez. Handik. Bai. Kriston liada da, bai, soliosoa. Vale, usted... Hendik gora joan behar da. Ezin dugu jun. Hortik egotze geha. Eta ekaitzak esan dako leku intermedio eta listik izan baldu hemendik. Bestela berez mediko ikaldea gero. Hemendik, a ber. Igual hau idea dana espekulatu. Flipatzen egin ez. Eske flipatzen egin ez. Bine ondan egon. Bine ondan egon.
ze dago, lehen egon gian leku hori. Ez dago zer berri diskubritzen. Gora goko zutu batea jokarkoet. Eske galanta da, dorre zarrako, Eta dana lekuz betea dago. Gaitzak esan du, zuzizun. Tipo, sortu zego, soto noa. Bi gainea. Jode. Garen zaizea ere ez dugu baina. Ja, pixka galdutan abil brumako dorrean, Berak ajuten aziorko ez... Jak? Bueno, nagoazen gora... Ez dut aukera honain... Zutunduz aldatzen. Antini glaso jarri! Bai... Ez dut aukera honain... Urrengo zutundua juten. Ikustean ez. Ze gora ez da ukontatzeik. Eta... Ikusi behar dauna, goetik zen. Goetik bera jetxita goetik zen. Zabiltza. Ez dugu bezala ondo, baina ez da egia. Ez da egia. Berre. Salto txoa. Jak. Bai. Bai, lehen tontakeri horiten galdu darimak. A ber, ez dakit ekaitza presente eta ikusten nahi dan. Oh! Me cabe en Dios. Xe zama momentua ikusteko ea ze pixu zeren. Baina nik ez dut ikusi, Bai, presente nago, baina hori egiten moduzu zerterako balia. Ea ekaitza zema puntu salto honi. Berriz... Hostia... Nik alare esango nuke ekaitzak ikusula. Pixun bat. Ja, esplorotu dukena. Eta zio Super Mario jolazten da hil. Jak. Kontuz, salto bukaran beti korroketa egiten du pertsonaia. Beti ez, Beti ez. Super Tasio Bros. Ea ba. Hoi ez egiteko, salto teraso. A ber, Ea ba, ekaitza ze esate zenun. Beste pixu bat zeola? No. Pixu bat. Hor bestea. Nola dakien ilargik. Ekaitza, oain esplikaziok eskatzezkizut. Ah! Hostia. Bakatu bernau.
Ba, agian ez zegoen, ekaitzak. Ekaitzak flipa bindu, onar dezala. Baina aizkoren tipuen pisua aztertuta baukazu, bai, aizkoren tipuen pisua ja aski ezaguna. Ez nik uste ja indetela danak bekalde hortan, bekaldean. Bazen bekaldean daso. 95 kilo. 95 kilo ze? Oso na, kostau zait derrapatzea baina. Ekaitzak esan du, baina aizkoren tipuen pisua aztertuta dukazu. Eta norbaitek erantzun, 95 kilo. Oso na. Ba, bera. Venga, bai. Guazen. Flipantea DLC hau, Nik burun neuken beste bat zala DLC ikonena, guapo da beste bat. Baina ja, hau pasatzen nahi zela, presto nahi bitz zait, Zenik, hau, saia honitzen hartan enun ez da zensura martxan jartzea. Hola, bi pixu. Goikoa. Ah, hostia! Goikoa juna eta bekoa jetxinez. Ea zer dut. Geratzen posik ez daula. Ez ez horitzak ez. Usan dinamikan beti boss bat da. Beran etorri gara. Inortez dut, bakar bat ikusi. Bekoak izan beharko du. Ez baina, goikoa joten saioko nahiz aurrena. Jak. Zer salto eleganteatean zait. Non daude? Ah, behian. Ja. Ba, dozenak. Hostia, eta hor goian beste doze dago, fuerza. Ez dut ekipatuko. Zeaga bela milela, Kodiziosak enduta, Txorrada honegatik. Esta nere estiloa. Anillo de serpiente plateada, codiciosa, da nere favoritoa. Torni. Ekipatu behar dut, Ostia, ojo, Goian ze. Pixu bat gurago, zuzeo, baina... Hori ikusen zintasunarena PS Plus ordaintzen duten entzako da. Ah, bai! Joko offlineen ez dauke inongo zek. Ez dauke inongo balioik, beraz. Hemen zertzeon, hau indeu, ez? Claro. Bai, Joko offlineen bat ez du balio? PvPen zentzu hauka. Baina hauen kontra ez. Txasko. Hemen nagoaz. Galtzen nahi nezia berrizera. Ez dakit, baina ia ziur ezetz. Dakit hori, azpimarratu nahi izan du. Bueno, isiltasuna, bosu zaina, Dario leko hori. Paso de hierro! Hola, zutundu bat.
Fijo ez, muñekoak ez dute begirik, badakiten non zauden, baina beste bideen bitartez. Informatikoki, dakien non. PvPen begiak erabiltzen dira. Vale, leku oso ondo, baina ni aurrenak ora ni joa. Cuidaen, ama! Hene bada leku hau. Ze, norbait, ez dut ezut aguatu dut zea. Edo beste gabe, uste nahi zelako. Ni pixka flipa guin dut eta ez dakit zertik hasi nahi zen horrea juten. Ze inberretena aurrena lehen sartu nahi zen leku horrekin bukau. Piskat ordenatu izan behar datazio. Euskei, beste zea, zenatzen nahi zabatea eta beste. Itzan... Itzan hemen nik ez? Itzan hemen, Itzan. Itzan ez? Hemen hau nahiz ja, hau jain dut. Gogoratzen zara behin kooperatiboan jolasteko pentsatuak zeuden leku gorrotagarriak aipatu nituenean. Iritsi naiz leku horta. Paso ez dakize hori zen. Vale. A ver, zein. Zatik ez nago hori zen. Lehenko lekura iritsi nahi dut dagoen. Ez da, matzan? Beste ascensore hori da. Vale, ascensore da eta ez beste bideo horiek. Vale. Beraz, kooperatibo jokatzeko pentsatuta dauden leku eta iristen nahi naiz. Goikaldea inda zeonez. Ai, ama, non sartu nahi zen. Sorpresa! Bazeuten balur horrek pinta oso zortez izateko. Argi zenuen. Lurrak itxura arraroa zeukan. Egi da. Nire konturu nahizua, ja behin junda gero. Aizue, komunetik pasa eta oantxe nator berriz ere.
Pista, indet komun buelta, edo inglesak esatuen bezala, The Commonwealth. A ver. Bat gora. Eta... Problema horrenik grazien dio, nonbait. Nahita esan dut berriz, ze atzo esan un txiste gola inun atzo, eta atzo nola esitu hondik euki. Baina banekin gaur txiste txar zale gehiago zehola txaten da horretik esan dut berriz. Geiztekoan non da. Publiko gozu gaur. Goikaldetik jo nahi dut. Jak, ze salto dotorea. De common zer, chorizo de león picante. The Commonwealth, komun vuelta. Jack. Hortxe garrizu doble malorek. Ez zait inoiz gertatzen goitik berako hori salto kolpe hori. Nahi guazen. Ez zait inoiz gertatzen, Informazio kritikoa falta nuen harrapatzeko. Bai, nik izena gehiago akit zer da baina, baina korrezpanao Inglaterrak bere kolonia sorta ideitzeko modua da. Partizana geizei. Ez bata interesgarriak aso? Tazioarentzat? Hostia, kontuz. Set. Problema uler ereinda dago gaurkoan. Bere kolonia sorta, eau de toilet Frantzian. Ingalaterrak Commonwealth deitzen die, Frantziak eau de toilet. Zin dezu, txiste gola segidan. Ama, gauza bera. Oso konektauta zaudete, Problema horre eta ekaitza anima bikiak. Honekin moldarran teknika erabiltzen. Hostia, zer dauke? Petrekilo dauke, ez? Petrekilo pinta dauke, hori da honek, Txateko katapulta infernala. Da ilargizu hasi zizatzen.
jarri zena, zer izan hori. Gara garra izan da, momentua. Txiste berdina aldi beren. Horrek eta ekaitzakitea, gaina nahiko rebuzko gozanen. Magia erabiliz aspaldi hilda, zenurtik. Goldarren teknika erabiliz bai. Hostia, sartu nintela kolpea. Engatazio, konzentrazioa. Hostia! Karaokean aditua da, Gabi de la Maza delako. Venga, utzi da zuen utzi. Venga. Earra! Garrote vil. Zorta ez zetzula petrikilloik. Izane aurreko baten egon da etzun. Izane aurreko baten egon da Epa. Arroputza. Berpiztungoa gaina. 3 fase dauzken hobitakoa da. Era bat arroputza. Ez! Oinatazio, zertzabiltz. Hostia. Benitu zara eta bai, erabat belotu naiz. Erabat, engurri laudi naiz. Txeiak 3 fase. Tazio zupe, que desfase. Engurri laudi naiz, erabat. Bitu ondo den erari. Iristeko, bide luzea aurretik. Idazteko eta neo kontu zer hori gabe. Erabat, kontu hori alde batea utzeta zeun ere burun. Eroi ezin banuke bezala joko dut. Ostia, nonde izan? Gaizki nabilez? Hilarrik ere argi ikusi du, eroi baino lau ezpataka da horretik. Ostia, nondik da? Ez da mendik. Ez que lehen fasea lortu horretik ia erori da.
Maravillosoan torre hau, Ah, ez hemendik ez da. Hemendik ja zuko nagoaz. Ilarrik ere asko ikusi, argi ikusi du. Heroi baino lau ezpataka da aurretik. Eta Olemon horrek esate jo, norbait. Hitz jokoa ilargiren izeneko lauarekin. Behin haitu ginean ilargin zuzeneko baten katxundeon hil posterreki jartzen. Aztuta nongen, Nora jarri hori horreza. Hil posterreki. Iristean berriz beraino. Ilargi post ever. Orain bide labur hartu dezakezu. Ze bide labur. Zea, lurra buskauta burun jistea, ez da idea ona, ze etxai pila bat etortzea. Segidan, urtzen dena bai, ez. Ez, etxaidanak ero segidan gaina etortzea. Lagok izan dain. Gaur, hitz jokoen Matrixa ikusten dut, norbait. Baina ate irekita dago, tipo gitxi ez badu. Egi da. Bai, benetan. Egi da. Bai, irekita dago. Lasai hartu dut txilera. Baina arrazoi zenun bai, bide azkar hartu nik. Beldurra mateit. Hola, bingotea. Gero galtzen. Hostia. Ese bicho. No, aquí ay. Ala, este va. Venga, maravillosoa. Ezkerra Scooby. Ezkerra zan. Eriotzare bai lagunok. Llevas la desertación, imagina un torre de verdadera iristen zarenean. Kontura baltzaten norbaitek zein duen. Ze barbaridade egin duen norbaitek. Hostia, hemen bosa hongo,
Petrekiloa dago. Petrekiloak zerratzen. Justuko. Piko horreko da, bai. Askotan, azaldu zizkitantzeko. Zuratzetek etorri da, ez, beste bada, berdina da, baina ez da bera. Zonalde gogorregi da, hemen gabako amaiketan orabiltzeko, ez da amaikan, Ai, amaitzen jumarra dukegu lagunok. Pena mateitz, kristona da, baina ja berandu gara biltzeko. Hemen baina altera dute biltzeko. Zutondoa 13 metrotara bide batez. ¿Qué me cuentas? ¿Belañoa pasata? Belañoa pasata edo pasagabe? Pasagabe. Pasata bos badago, ez? Itxura guztia dauken bezala. Egitan norbait. Ilargi nervioso daula. Nik ez dukien. Zutundokin. Bai, bide azkar hartu horretela. Eta pixkat unto nahi dut, azken erraldu horrekin. Deskonzentrazio arazoa izan da gehiago. Berez kontrolpen dauzket. Morrosko dieko. Hostia, arazoak. Arazoak, hemen usteko. Ez datoz. Maitiak. Zutondo bat beraz, eta alde hartatik beste petrekilo bat. Bazen zutondo alemaiak. Motori hartuko dugu. Hartu behar danen. Zutondo pila bat, eta zutondo. Gaina utzen di deskontxatzen, mentxatzen hona zedetz. Opa norbait, zure zutondoa. Petrekiloa fora.
eskuinaren ondoan objektu bat zegoen. Bai, ekaitza, eskerrik asko ikusiat, baina... nahi momentu hortan hartuz... Zutundoa iristeko... Deusestatzen dituzunen. Danak uste guai objektu gala, alma de nadaria novia de ez dakit. Ez dakit zertakoan objektu hori. Akaso norbait da jakingo. Novia de ceniza. Kaixo erralde. Hasierako erraldoien beste versioa hau, Bersio gogorragoa eta zuzko botatzen. Baina berez botatzen antzeko gauzke. Nora, Tasio, nora. Haze kroketan dominioa. Honenangandik ikasiat, bilargi. Itzaiteko ere arazoko ikutzen hasi naiz. Deskribapen irakurtza da. Ustezko bezala... Hore ikuruz eta... Nongo ipamenik ez dut ez da... Gogo faltatik, nahi zerta zenteatzen hori da razoia. Makinatzen zen, ez da. Zeintza miratu alma de Nadalia dore. Norbait, jode, baina ez da aurkitzen. Alma de Nadalia... hemen dago. Alma de Nadalia, novia de ceniza. Azkenengo zer? Nik galdetu herrizuna belaino honatzen bos badago? Zagitzuk azkenengoa zeate galdetzea dazun. Ja, pixka bat erdilo nago, eken duen berde, ja. Alma de Nadalia, novia de ceniza, que renunció a su cuerpo y vagó por la torre de broma. Renunció a su cuerpo. Cuando Nadalia vino a esta tierra, el rey que buscaba ya no estaba allí. Desanimada, traicionó su propia alma y se aferró a las reliquias del viejo rey. Este es solo un fragmento de un alma y no puede usarse en este estado. Hombre, unos behatzi dauzket. Listan objetua azkena zelako esan du. Bale, bai, azkena zen hori da, eskerrik asko. Naiz kontura hori izan diazula. Gorde eta ikusi ea zer dagon lanbro atzean. Beste estatu batera joan behartzara. Estatu likidora. Hostia, ze izate. Lanbroan atzean bosa bai. Texasen ez da legala, baina Kalifornian bai. Hola.
Hostia. Betxu, bosa hemendik ikustea. Karo, ezin dut bosea guain sartu, ze 17.000 harimakin no. Hori ulertuko zu ezta. Xurpen jokabidea. Badirudi, 12 fragmento lortu behar direla alma den Nadalia osatzeko. Baina jargi. Entetuta zaude. Ba, behatzi dauzket. Behatzait asko falta. Eta alma den Nadalia osautakon, ba... harima gastatu orain. Bai, baina... ez zaizkit iristen, 25.000 behitut, eta 17.000 dauzket. Eta... hemen dauket harimatxo bat gordea. Honak emategon. 5.000 eman dizkigu, 22.000 gehatze beha. Oso egoera delikatuan lagunok. Ez bost batea sartzeko mon, desde luego. Ondaska eta bengot. Bakitzein, itzuliko nahiz igo gailutik, eta zonalde hori fundamentuz garbituko ez zelen nautak horrika pasu nahiz. Jo guzti bat ez zela pasu nahiz. Eta bide batez, ba, falta zaizkiten 2.000 harimoiek lortu. Nivel bat igo, eta bosan zoiak eratxo batein. Igual askotxo izangoa, askotxo izangoa dan ordurako. Saia gaita zen. Zatze da liko nahiz lukitxoekin, ja... Alma de Nadalia osatzean, piromantzia edo magia kanpaia lortu leike. Bestela, 30.000 harimen truke xautu dirudienez. Txiru hauek eskupeko batik kexatzen. Keskatzen. Hemen, zea. Kofrea, abazotu. Anillo de agarre mágico. Oso mágico, que es que... Erabat pragmatiko naiz joko. Bizitzan ez bezala. Anillo de agarre mágico. Eta hor... arrazki ikaragarri bat egin du. Horroitako baina... nik ez dut... ulertzen hola... txaten dut baina faltan. Norbait... eta erantzuna. Bale... ikustet... PlayStationeko txat eskasunek... jartzen zeba dala. Hortzeko estandar... Vale, konversazioa daukezuela hor. Nik ulertu ezin dutena. PlayStationeko txataren... ezinegatik, ez? Hori da, ez? Zuek ez da zuen gauza hori datzi. En fin. 25.000 behatziron. Horrez esan nahi du. Bagoazela bigor puntu bat igotzera. Gozo. Eta gero, saiakera... bosakin saiakera itea, saiakera... Problema uler, bigor eta berriz zeinu hori ulertzez detena. Esatariaz gaindiko lenguaje bat garatu dute ikus-entzuleak. Esatariak ezin dutena ulertu ezta. Bale, ba, maiola vuelta eta saiak eratxoa, osake. Eta horrekin utziko dugu gorko saio, berriz ere osatzen nahi dana, Azken aldin oso biziautan abil, da 3 orduko saioak eta laite ditu taldetan guztietan. Hala, ekaitzake beste galderikur batzuk, parentesi arten. Pentsa uzzikin tasio zudupe eta harrapauko zut dena, bigor,
Txauzikin. Tarapako zutena. Alderikuru batzu. Bearer of the curse, seek the lest this land swallow you whole. Txaudik, baina. Motiko nahi ikusi gabe. Zertan izaten lagun. You again? Hala, hor gustatzen ze. Baina gustatzen ze, monigote bat bezala, eta goraka fletxa bat. Thank you, kind. Baina... Zertan asuntoa. Beltzan. Hemen ez, parte inferior. Bai. Dos sordos da suben vigor. Hori da. Venga. Bueno, ba, agindu izuten saiakeratxoa. Egitera noa. Suposatzen da azaldu gala bizbatak kriston paliza monotela. Paliza ikaragarria monotela. Baina, bueno. Roi hau guapo zeok. Norbait gipuzkeraz. Caballero del Limo. Arturiasen antzartu dut. Zer itzaizue, batu. Zer itzaizue Arturiasen antzartu dutela. Paliza guapoa be. Ze hostiak. Eske ikustea ezkutu hobe baten beharra buketela. Ezkutu baia motzo jatzen zaitulako enemigo kontra. Nik ere hartu diot. Gaitza. Caballero del Humo. Caballero del Humo, gaur egungo edozein kurtso saltzaile, ya te digo. Bai. Masterak eta garratu dukoak saltzen. Caballero del Humo, en inglés se enseña mal. Zertan hasi nahi. Gutxi. Kearen zaldurik. Es que logre aukera behandu da, lagunok. Venga, azken saiakera. Oye, caballero. ¿Qué? Nivela ikara despegar. Problema horrek zikotu atxistatxarren Matrixa ikustu dugu. Eta azkenen galtera ari gara. Adiktiba gara, bai. Hasinez ja oso nire. Queda biosti sartzezketenen ja. Zago dela zinik. Baina, gero bigarren pasa batean, hori
Batzea zate, txiste hori nion ilargiri estruitu duten, eta beak irakurtzen, tiene tabaco en la máquina. Eta hola se behar zen nago. Txistea izan zen, irakurtzen brazik etzen dugu. Gire, esatariak, zaitu txistea. Ez una hola. Una vieja. Dela. A ver, caballero, si usted quiere construir esta la he hecho buscar. Cristo nada, Es una vieja con sobre una escola, o espaldito de un... Claro, este chiste A, Camero tiene tabasco y sí, en la máquina. Chiste hori ilargi zure stream baten idatzen, tiene tabaco sí, en la máquina. Pero a veces ya esaten, sí, están deseando de vender. Chiste izan zen, irakurri eta orduan txiste dana galdu zala eta... Baina, ilargin ez honetan batzuten ajetreo asko eta txatatuko mesedez. Horrek eskaera bat imerezu ilargi. Irakurri bere mezuk. Gertatu izan da Doblemer horrek bertxok idaztea, bertxo bat osoik txaten, eta ilargik ez irakurtzea. Hola, bizitza. Laguna azken saiakera. Azken saiakera ez eta zibar behin... Bail lota jomera ez da hemen. Lako batalla guretan sartu gero aldera uta joan ez gara. Metxak iten dut eta sortuki. Zintzen dut jolasetan. Egatik ez ditut metxo gehiago muntatzen. Batxizte gomeratzen. Kasik ze alpero eukitazen du.
bideo hartzen, eta streamingen jarraitukoet. Eta, bueno, eskerrik asko, hori izan zatelako, norbait, primeran jolastuzu, norbait, eskerrik asko. Norbaitek hori esatea ez da erreza, Ez ditu eragalatzen olako piropak. Beraz, balio hondikoa dira. Eskerrik asko, norbait. Zaiak ere kaina, valer. Bai, oso ondo izinan. Bai, truko hartzen hasita nago, Ja, berekin dantzaiten, dazea, eta... Baina, bueno, nekauta nago, goera joan behar dut, ez da nahi Dark Soulsekin amesolaztu egin. Eta, burongo streamingen, jarraituko dugu. Korroketa teknika bikaina, honen angatik ikasi nun. Il posterreki. Gabon dizuela, gaitza doble molar, norbait, pilargi, eta gainontzeko ikusentzule guztiok, hau da inorrez, beste inorrez. Viejuelekin amestuko una, nola zen, que es una brújula, una viejula, encima de una escula, zeuna hori espaligunena, hostia. Lagunok, eskantxau, zueke bai, eskantxau eguna pasazazue, aizkideok. Segi holaxe, hitz joku eta txiste txarra egiten, aldan leku guztietan, eta aldan egoera desaproposenetan, Hola egoera seriotan, ezautzeztezun jenden aurren, zuek hori in. Zuek hori in. Txarrak. Txarrenak dira onenak. Gabon, taziozu dupe. Gabon norbait. Gabon ekaitza. Gabon doble malor. Eta beste hoi. Lan entrevistetarako aproposak. Hori da, lan entrevista batea sartzezanen, lehenengo gutza. Hola, bezlako esan brujula. Eta holako gauzak. Osondo. Erki ba, nolok. Non pasa. Izan, txa! Doble mauler de tus huesos. Xox. Horren arte. Ondo izan.